Kaixo ukelele zale maitiok, isil-isilik ukelelez jotzen ikasi nahi? Guazen ba! Beno ba, hartu ukelelea, ondo afinatuta dagoen ikusi, ondo afinatuta ez badago, ondo afinatu, eta guazen erritmoak eta akordeak ikustera. Beno ba, abesti honetan zati ugari ditugu eta zati bakoitzari erritmo bat dagokio. Hasieratik hasiko gara, noski. Lehendabiziko zatia isil-isilik esaldiarekin hasten dena eta zergaitik, zati horretan bukatzen dela hain zuzen ere oso bals polita da. Eta arpegi txiki batekin egingo dugu. Horrela egingo dugu. Lehendabizi atzamarlodiarekin hirugarren aria hartuko dugu. Eta gero, atzamar hauekin lehendabiziko eta laugarren ariak birretan. Horrela. Horrela lortuko dugu gure erritmo hirutarra. Bigarren zatira pasatzen garenean, bat parrandan ibili zati horretara, bera baino ez du egingo. Oso erritmo azkarra dauka zati horrek eta horrela lortuko dugu. Anteraren zatira ailegatzen garenean, erritmo bitarra erabiliko dugu eta horrela egingo dugu. Hau da, behin bera gora eta bera gora. Erritmo hau dokumeria abesten dugunean ere erabiliko dugu. Bukatzeko, kalian gora eta galian bera abesten dugunean oso erritmo azkarra daukagunez, egingo duguna da, bera eta gora egitea denbora osoan. Horrela. Beno ba, apurtxo bat praktikatu eta presa denean ona bueltatu akordeak ikustera. Abesti honetan lau akorde baino ez ditugu. Do mayor, re mayor, sol mayor eta la minor. Do mayor egiteko hirugarren atzamarra hirugarren trastean jarri beheko arean. Horrela. Re mayor egiteko bigarren trasteko bigarren, hirugarren eta laugarren ariak zapaldu beharko ditugu guztiak betera. Adibidez, horrela. Sol mayor egiteko lehendabiziko atzamarra bigarren trastean jarri beheko arean, bigarren atzamarra bigarren trastean hirugarren arean eta hirugarren atzamarra hirugarren trastean bigarren arean, horrela. Eta bukatzeko la minor egiteko bigarren atzamarra bigarren trastean jarri goiko arean, horrela. Beno ba, erritmoak ezagutzen ditugu, akordeak ere badakizkigu eta orain abestiarekin hasteko ordu alde zaigu, ezta? Hartu ukelelea. Abesti honek zati ugari ditu. Horrexegatik, pixkanaka joango garen arren mesedez eskatuko dizuet nirekin azpitituluak jarraitzeko. Bestela, gehiegi luzatuko gara. Lehendabiziko zatiarekin hasiko gara. Gogoratu, erritmo hirutarra doka eta bals bat egingo dugu. Lehendabiziko zatiatxoarekin hasiko gara. Horrela egingo dugu. Bigarren zatitxoa honakoa da. Goizeko ordu bietan esnatutzen gira, arrantzaliek beti jateko urrutira. Hirugarren zatitxoak lehendabizikoaren antza dauka, baina zertxo bat aldatu egiten da. Horrela egingo dugu. Pasatzen naizenian zure leihopetik, negarrak irteten dit begi bietatik. Laugarren zatitxoan nahi baduzue pausa txiki bat egingo dugu erdikaldean. Horrela egingo dugu. Zergaitik negarrekin zeruan izarrak dagoz itxaso aldetik.
Bigarren zatiarekin hasiko gara. Gogoratu, behera baino ez dugu egingo, erritmo bitarra daukata. Bat, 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 bat parrandan ibili, bat parrandan ibili. Bi, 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 enez ondo ibili, enez ondo ibili. Iru, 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 kolkua bete diru, kolkua bete diru. Lau, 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 sardina bakala. Anteroren zati hori, berez, 3 zatitxotan dago banatuta. Gogoratu, erritmoari dagokenez, bera, bera gora, bera gora, bera gora, egingo dugu. Anteron txamarrautia, xinkerran bibatia, aretxek eidako, preso timinoia. Bigarren eta 3. zatitxoak oso antzekoak dira, eta horrela joko ditugu. Anterron txamarrautia, xinkerren bibotia, aretxek eidako preso tximinoia. Anterron txamarrautia, xinkerren bibotia, aretxek eidako preso tximinoia. Hau dokumuria zatian, erritmo berbera erabiliko dugu, eta holan egingo dugu. Hau dok, kontsolatzeko, kontsolatzeko, Euskaldunen dira. Eta bukatzeko, kalian gora, kalian bera zatia egingo dugu. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezenak, ai, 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 kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezenak, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezenak, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezenak. Beno, ukelele zale maitiok, hori da dena. Tutoriala gustatu zaizuela espero dut. Ala da, mesedez, sakatu da txegit botoia eta partekatu lagunekin. Zeo zer esan nahi badidazue, lasai idatzi iruzkinetan. Ongi izan, eta primeran pasa ukelelearekin. Aio!